Iruñako udaltzaingoak bizikletaz patrullatzen duten 8 udaltzainez osatutako lan taldea aurkeztu du hurbileko eredua sustatze aldera. Iruñako udalaren eta Nafarroko Alzheimer gaixoen senideek elkartearen arteko prestakuntza hitzarmenaren sinadura ekitaldia egin dute gaur goizean. Nafarroko gobernua memoria historikoaren lehenengo 6 tokiak onartzen hasi da. Hauek dira 6 toki horiek: Sartagudako memoriaren parkea, Otso Portilloko leizea, Olabeko hobia, Igari eta Bidankozea arteko errepidea, Erreniegako hobietako memoriala eta emakumearen errepresioaren memoriako Azkoienen dagoen eskultura. Martin Villaren txostenaren berri publikoki eman du 78ko San Ferminak gogoan plataformak. Gizateriaren aurkako krimentzat jo du poliziaren esku hartzea Germán Rodríguez hil baitzuten. Emakumearen egunaren karietara emakumeen besarkada ekitaldi simbolikoa egingo da asteartean arratsaldeko 6 Gaztelu plazan. Goazen gaurko martxoaren 4ko titularrekin. Iruñeko udalak txirrindularekin patrullatuko duten lantaldea aurkeztu du udaltzaingoen lantaldea. Astero 7 egun eta goizez zein arratsaldez ibiliko dira Zabalguneetan, Arrotxapean, Txantrean eta Sanduzelain. Iruñako udaltzaingoak bizikletaz eta beharrezko baliabidez patrullatzen duten 8 udaltzainez osatutako lantaldea aurkeztu du hurbileko eredua sustatze aldera eta udala hirian ezartzen ari den mugikortasun irizpidekin bat sortua. Udaltzainak astelehenetik igandera eta goizez zein arratsaldez ibiliko dira. Hasieran Zabalgune sektorean Aldezarra, Milagrosa, Lezkairuko Zaldua, Mendillorri eta Erripagaina barne hartuta, eta Arrotxapeako, Txantreako eta Sanduzelaiko sektorean. Gorabehera gehien gertatzen diren bi hoietan. Itziar Gomez, herritarren segurtasuneko eta elkarbizitzako zinegotzi ordezkariak eta Jesus Munarriz udaltzainburuak prentsaurrekoan aurkeztu dute lantalde berria, jasangarritasunerako lantaldea izendatua. Taldeak txirrindulariendako erreferentea eta bideko erabiltzaileen arteko gatazketarako bitartekari izan nahi du. Gidari, txirrindulari eta oinezkoen artean begirunea eta elkar ulertzea sortuz. Bizikletaz bestela irisgarri ez diren eremu publikoak zainduko ditu, hiriguneko bidegorriak, parkeak, lorategiak eta oinezkoenak. Patrullatzea urte osoan egingo da, beti ere eguraldiak ahalbidetzen badu. Jasangarritasunerako lantaldea hurbiltasuneko brigadan dago, polizia administratiboko taldean txertatuta. Eta hortaz, talde horren zein hurbiltasuneko brigadaren eginkizunak hartzen ditu bere gain. Hona hemen helburu nagusiak. Udaltzaingoaren irudi mugikortasun jasangarriarekiko konpromisoa duen zerbitzu gisa garatzea. Bizikletaren erabilera eta segurtasuna sustatzea eta prebentzio jardun poliziala egitea. Ikertzea eta arau hauste administratiboak salatzea. Hirigintza, ingurumen babes eta joko zein ikuskizunen alorretan. Zehazkiago, udaltzaingoak bizikletaz egindako patrullatze berriak prestatu eta ezin nahi du eremu publikoak egoki erabiltzeko eta hoien erabiltzaile guztien artean begirunea izateko, batez ere txirrindularien eta oinezkoen artean eta ibilgailu motordunen, gidarien eta txirrindularien artean. Halaber, bizikleten estazionamentuak zainduko ditu eta txakurren agiriak zein zainketa kontrolatuko ditu, baita hondakin uren zein hondakinen isurketak ere. Talde honen udaltzainek ekitaldietan kontrol zereginak esleituta izango dituzte. Zirkulaziori eragiten dioten manifestazioa eta kultura zein kirol ekitaldietan. Ikastetxetako irtera sarreren zerbitzuetan. Hurbiltasuneko brigadari laguntza emango diote eta bizikletaren erabilerarekin zerikusia duten erakunde eta foroetan parte hartzea eta lankidetza izango dituzte zeregin besteak beste. Patrullatze berriaren honako onura hauek aipatzen dira. Herritarrekiko hurbiltasuna, horrela polizi ibilgailuan patrullatzean baino hurbilago eta herritarrei arreta handiago eskaintzeko moduan bai daude. Oinezkoen eremuak, berdeguneak, parkeak, ibai parkeak. Doneiakoe bidea eta beste eremu batzuk hobeki kontrolatzea eta zaintzea.
hiri segurtasunaz eta udala ordenantzen kontrolaz bezain batean. Kutsagarria ez den ibilgailu baten erabilera, autoz edo motoz patrulatzearen aldean, horrela gasen isurketa eta zarata gutxituta. Eta diru aurrezpena beste talde batzuen aldean, horrela kostuak eta mantentze gastuak murriztuta. Bizikletaz patrulatzen duen lantaldearekin udalak ingurumenaren babes, bide segurtasun eta azken batean hiriko bizi kalitatearekiko duen konpromisoa erakutsi nahi du. Iruñako mugikortasun jasangarriaren aldeko itunaren oinarriak bere gain hartuta eta aipatu agirian jasotako helburuen alde lanean. Udan hain zuzen sartuko da indarrean mugikortasuneko ordenantza berria. Pixkanaka 2019ko ekainetik aintzinera Iruña 30 hiria bilakatuko duena eta txirrindularien zirkulaziorako aldaketak ekarriko dituena. Oro har, galtzadatik joan beharko baitira. Hildo honetan bizikletaz patrulatzen duen lantaldeak zeregin erabakigarriak izango du ordenantza betetzen eta abitzen laguntzeko. Iruñeko udalaren eta Nafarroako Alzheimer gaixoen senideen elkartearen arteko prestakuntza hitzarmenaren sinadura ekitaldia eginda. Iruñako udalak elkarlan hitzarmena sinatu du goizean Alzheimer gaixoen senideen elkartearekin. Haren bidez, gaixo horiek zaintzeko berariazko prestakuntza bultzatuko du eta elkartekideek zaintzaileen bila sortu aldituzten enplegu eskaintzetan bitartekari arituko da. Hitzarmena Ester Kremaez gizarte ekintzako zinegotzi ordezkariak eta Aurora Lozano elkarteko lehendakariak sinatu dute. Bigarren hitzarmena da lan hildo honetan 2014an sinatutakoaren ondoren eta urteotan bertan hartu da barne 74 pertsonaren prestakuntza. Orain arte bezala, aipatu ekintzak gizarte ekintzako alorreko gizartaratze eta laneratze taldearen eta lan bitartekotzako udal zerbitzuaren bidez egingo dira. Bi bitartekoek enplegu eskaintza eta eskaria doituz laneratzea ahalbidetzea helburu, badakite zein den Alzheimerrei jotako pertsonak zaintzeko eta hoien senidek laguntzeko prestatutako pertsonen beharra, dementzia dutenen zainketa maila hobetze aldera. Baina elkarlan honek enplegua eskatzen dutenen trebakuntza ere eta hortaz ikasleen enplegarritasuna hobetzen ditu emakumeak nagusi diren eta lanak era egonkorrean eskaintzen diren esparruan. Askotan lana eta familia bateragarri eginez. Aurreko ediziotan ikasleen laneratzeak 75% gainditu du beti. Hitzarmenak aurtengo abenduaren 31 arte sinatu eta urteka 2023 urtera arte luzagarriak denak urtero prestakuntza ekintza bat egitea ahalbidetuko du. Prestakuntza ekintza bakoitzerako aurrekontua 6.000 eurokoa izango da, eta Iruñeko udalak finantzatuko du osorik. Nafarroko Alzheimer gaixoen senideen elkartea irabazi asmorik gabeko elkartea da eta bi egoitza ditu, bata Iruñan eta bestea Tuteran. Elkartearen eginkizuna da informazioa, prestakuntza eta babesa ematea. Gaixotasun hori jasangarriago egiteko, bai eta Alzheimer gaixotasuna eta bestelako dementziak ikertzeko ekimenak bultzatzea ere. Goizean sinatutakoaren arabera, udaleko gizarte ekintzako alorrak hitzarmenean adostutakoa gauzatzeko prest izango ditu gizartaratze eta laneratze taldea. Ikaslei jarraipen egiteko eta prestakuntza emateko zein prestakuntza jarduera osagarria garatzeko lokalak, izan ere berariazko teknikariak elkarteak izendatuko ditu. Gizarte ekintzako alorreko lan bitartekoratzeko udal zerbitzua ikasleen hasierako hautaketaz gain balizko enplegu eskaerei bitartekotza eta erantzuna emateaz arduratuko da. Baita argibideak eta orientazio emateaz ere, kontratuen lege alderdiez bezain batean. Elkarteak bere aldetik prestakuntza diseinatu eta emango du, horretarako beharrezko materiala emanez eta bere kideek lan bitartekotzako udal zerbitzua zein horren zereginak ezagutarazteko konpromiso hartu dute. Gobernuak memoria historikoaren lehenengo 6 tokiak onartu ditu. Urrengoak, Sartagudako memoriaren parkea, Otxoportilloko leizea, Olabeko hobia, Igari eta Bidankoze arteko errepidea, Erreniegako hobietako memoriala eta emakumearen errepresioaren memoriako askolanen dagoen eskultura. Nafarroko gobernuak memoria historikoaren tokien erregistroan inskribatu ditu behin-behinean Nafarroko memoria historikoaren lehenengo 6 tokiak. Horren bidez, abian jarri da toki horiek behin betiko onartzeko prozedura. Nafarroko gobernuak hala erabakita.
Hauek dira 6 toki horiek: Sartagudako Memoriaren Parkea, Otso Portilloko leizea, Olabeko hobia, Igari eta Bidankoze arteko errepidea, Erreniegako hobietako memoriala eta emakumearen errepresioaren memoriako Azkoienen dagoen eskultura. 6 toki horiek 2017ko azaroan onartu zen memoriaren tokien behin-behineko inbentarioan daude. Baita koordinazio batzorde teknikoak otsailaren 1eko bilkuran memoria historikoaren arloan lehentasunezkotzat jo zituen 10 tokien zerrendan ere. Nafarroko memoria historikoaren tokiei buruzko foru legeak ezartzen duen prozedurari jarraikiz, Nafarroko memoria historikoaren toki deklaratu dira behin-behinean toki horiek. Bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritzan nagusiak eman dituen eta gaur Nafarroko aldizkari ofizialean eta gobernu irekiaren atarian argitaratu diren hainbat ebazpenen bidez. Prozedura horren bidez toki horiek legearen babesean geratzen dira behin-behinean, behin betiko izapidetze prozesua amaitu bitartean. Nafarroko memoria historikoaren tokien erregistroan behin betiko inskribatuko dituen gobernuaren erabakiaren bidez. Horretaz gain, Nafarroko gobernuak lanean darrai batzordeak lehentasunezkotzat jotako memoriaren gainerako tokiak inskribatzen. Toki hauek inskribatu dira erregistroan. Sartagudako Memoriaren Parkea, elkarte memorialistek eta Sartagudako udalak eraiki zuten parkea duela 10 urte eta denboraldi horretan biktimen oroimenaren eta memoriaren sinbolo bihurtu da. Otso Portilloko leizea Urbasako mendilerroan. Naiz eta oraindik ez jakin zehazki zenbat gutxienez 14 biktima ehortzi ziren bertan. 11 pertsonaren gorpuzkiak berreskuratu dira, zenbait eraso ere jasan ditu. Olabeko hobia 1928an ezkabatik ihes egin zutenak, ehortzeko birik handiena 16 biktimarekin. Nafarroaren mugak gainditzen ditu, presoen artean penintsulako beste toki batzutako pertsonak ere bai zeuden. Igari eta Bidankoze arteko errepidea, frankismoak presoak herri lanak egitera behartu zituela agerian uzten duen tokietako bat. Erreniegako hobietako memoriala, elkarte memorialistek eraiki zuten eta 36ko biktimen memoriaren eta erreparazioaren toki simbolikoenetako bada. Emakumearen errepresioaren memoriarako Azkoienen dagoen eskultura, kolpe militarren ondoren eta diktadura frankistan zehar emakumeak jasan zuen errepresioa simbolizatzen duen obra bada. 78ko Sanferminak gogoan herri plataformak Martin Villaren txostena publikoki zabaldu du. Zenbait ekinbide judizial iragarri ditu 78ko Sanferminak gogoan plataformak, Iruñan egindako prentsaurrekoan. Berriki Martin Villaren txostena eskuratu dute Espainiako Kongresuko zenbait talde politikori esker, eta bertan ageri den informazioak bultzatu ditu urras gehiago ematera. Rodríguezen hilketa Argentinako kereilaren barruan salatuko dute, eta dokumentazio berria Maria Servini epailari igorriko diote. Lehenik eta behin, pasaden urtarrilaren 22an aurkeztutako kereila kriminala zabaltzeko eskatuko dute, txosten berria aintzat har dezaten. 1978ko Sanferminetako gertakariak epaitzeko kereila tramiterako onartzen duenez, ebatzi behar du auzitegiak oraindik. Martin Villaren ardura gogorarazi du plataformak. Erantzunkizun penalen exigentzia bururaino eramanen dugu esan du plataformak. Horrekin batera, eskuratu berri dituzten txostenak ezkutatzeagatik kereila jarriko diote Espainiako gobernuari eta 1978ko Sanferminetan gertatukoari buruzko txosten eta dokumentu guztietarako sarbidea eskatu dute. Hoiek ukatzeak giza eskubideen urraketa jasan zuten pertsonen benetako babes judizialean eragina duela azpimarratuz. Kereila jartzeko arrazoi nagusiare azaldu dute. Espainiako errepresio aparatuak jokamolde patroi bat erabili zuen herritarren kontrako eraso orokor jarraitu eta sistematizatu bat egiteko. Gizarteriaren kontrako krimenak dira. Iruñakoa bezala Gasteizkoa 1976ko martxoaren 3an.
Martin Villaren txostena deitutakoaren barruan 3 txosten biltzen dira. Dionisio Bartretx orduko polizia armatuko bigarren ikuskarietza ordetza nagusiko generalburuarena. Jose Sainz garai hartako segurtasuneko zuzendaritza nagusiko zuzendari orde orokorrarena. Eta Ignacio Llano garai hartako Nafarroko gobernadore zibilarena. Gaia Espainiako Kongresuan eztabaidatu zuten urte hartako uztailaren 19. Amaia Kouach, 78ko San Ferminak gogoan plataformako bozeramaileak eta Lourdes Etxeberria abokatuak egin dute dokumentuen balorazioa. Polizia zezen plazan sartu eta indarrez esku hartu izana aldez aurretik antolaturik zegoela ondorioztatu dute. Txostena Espainiako Barne Ministerioak egin zuen interesa duen alderdiak. Bersio ofizial horretan, baina zenbait datu baliagarri eskuratu dituzte, adibidez, beste dokumentu batzuk ere badirela baieztatu dute. Balistika frogak, erabilitako armei buruzkoak, horregatik, 1978ko San Ferminetako gertakariei buruzko informazio guztia argitan nahi dute. Martxoaren 8 dela eta, hau da, emakumezkoen nazioarteko eguna, bihar asteartearekin arratsaldeko 6etan Gazteluen Parantzan ekitaldi simbolikoa egingo da. Martxoaren 8ko emakumearen egunaren karietara emakumeen besarkada deituriko ekimena burutuko da asteartean arratsaldeko 6etan Gaztelu plazan. Emakumearen arteko elkartasuna eta adiskidetasuna islatzen duen dantza simbolikoa egingo da bertan. Ekitaldian parte hartzera gonbidatzen ditu emakume guztiei Iruña Harrera hiriak. Liteke goizean euri pixka bat egitea, mendebaldeko haizea ibiliko da ordu. Jaitsiko dira. Bigarren zatian. Temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitsiko dira, maximoak nahiko igoko dira. Iruñako udaltzaingoak bizikletaz patrullatzen duten 8 udaltzainez osatutako lan taldea aurkeztu du hurbileko eredua sustatze aldera. Iruñako udalaren eta Nafarroko Alzheimer gaixoen senideek elkartearen arteko prestakuntza hitzarmenaren sinadura ekitaldia egin dute gaur goizean. Nafarroko gobernua memoria historikoaren lehenengo 6 tokiak onartzen hasi da. Hauek dira 6 toki horiek: Sartagudako memoriaren parkea, Otso Portilloko leizea, Olabeko hobia, Igari eta Bidankoze arteko errepidea, Erreniegako hobietako memoriala eta emakumearen errepresioaren memoriako Azkoienen dagoen eskultura. Martin Villaren txostenaren berri publikoki eman du 78ko San Ferminak gogoan plataformak. Gizateriaren aurkako krimentzat jo du poliziaren esku hartzea German Rodríguez hil baitzuten. Emakumearen egunaren karietara emakumeen besarkada ekitaldi simbolikoa egingo da asteartean arratsaldeko 6etan Gaztelu plazan. Aniztasun eta